Abertzaleko militanteok, urtetan garatu dugu ekimen politiko bat, gure oinarrizko eskubideetan ariketan oinarrituta, eta argi eta garbi bilatzen duena Euskal Herri independente bat, Euskal Estatu bat osatzea. Esan bezala, gure ekimen politiko guztia horrekin batera beti egondu da bilatzeko hain zuzen gatazkaren konponbide politikoa, Euskal Herritik biolentzia desagertaraztea agertoki politikotik. Hori izan dut beti edozein zirkunstantzietan gure lehentasunetako bat, eta horren ondorioz uste dugu sortu egin direla ondoko agertoki politikoak momentu honetan Euskal Herrian adibidez indarrean daukaguna. Gaurko honetan, ibilbide politiko luze hortan bezala berretsi egin nahi dugu, hain zuzen ekinbide eta bitarteko demokratiko eta politikoen aldeko autu hori. Uste dugu guztiz oinarrizkoa dela egun Euskal politikagintzan aritzeko, eta esan bezala hori berretsi egin nahi dugu. Gaur Auzitegi Nazional honetan eman den akordio honek helburu bat dauka gure ikuspuntutik behintzat, eta da inputatuak izan garenetako inor gartzelara ez bueltatzea. Helburu hori lortutzat eman dezakegu, eta beraz gure nahia da, hain zuzen, gaur eman den akordio honek balio izatea etorkizunean salbuespenezko legedien aplikazioarekin bukatzeko.